Bueno, gure ustez, familiak esku hartu behar du. Ikusi dugu bi arlo horiek ezinbestekoak direla eta landu behar direla, bai eskolatik eta bai familiatik, baina ikusten dugu badugula arazoa. Eta familiak esku hartu behar du. Esku hartze hori, nolabait, kontzientea izan behar du eta planifikatua. Bizka bat, ies egin behar dugu euskaraz egin esate horretatik. Ikusi delako ere formula horiek epe laburrekoak direla eta epe luzean ez dutela eragin handirik. Orduan, aholku praktiko hauek martxan jartzerakoan, badakigu zailtasunak ditugula, azken finean hezkuntzan eta heziketan ez dago errezetarik eta baditugu orientabide orokor batzuk, eta horrekin eginen dugu aurrera, ez? Aipatu nahi nuke Katalunian egindako ikerketa bat, Silvia Blanchen bidez izan genuen honen berri, eta emaitzak egia esan oso interesgarriak iruditu zitzaizkigun, esate baterako gai honetarako. Hor ikusten zen, familian zegoen giroak asko laguntzen zuela errendimentu akademikoan. Eta laguntza hori, gurasoen maila soziokulturalaren neurri berean edo eragiten zuela, beraz oso importantea. Eta giro hori batez ere hiru elementutan edo ikusten da. Bata da giroa, baina giro hori nola sortu. Batetik eskola eta familia konektatuz, eta nola konektatzen ditugu, askotan elkarrizketa informalen bidez, ez elkarrizketak jakiteko eskolan, ea etxeko lanak egin dituen ala ez, baizik eta, zer moduz gustora pasatu duten, zerbait kezkagarria gertatu den, edo zer egiten ari diren, ez? Maila hortako elkarrizketak. Bigarrena litzateke jarduera ez formalak, lantziaren bidez ikusi da eragin positibo hori. Gero ikusiko ditugu jarduera formal horiek zeintzuk izan daitezkeen. Eta hirugarrena da nolabait elkarri begionez ikustea, hau da, eskolak familia begionez ikustea eta eskolak familia ere begionez ikustea. Orduan, aipatzen ari nintzen bezala, giro horretan oso importantea da familia eta eskola konektatuta egotea. Eta nola lortu dezakegu konexio hori? Interesgarria litzateke jakitea eta lehenengo galdetzea edo tutoriari edo irakasleari zer moduz zuen seme alaba eskola. Ia ahozko gaitasun, euskarazko ahozko gaitasun duen, baina baita ere erabilerari begira, nola harremantzen den ikaskideekin, irakaslearekin, eta hor nolabait lotura hori lortzea irakaslearekin. Zergatik, gerta daiteke, zuen seme alaba eskolara joan denean, elkarrera ginean sartzen da beste ikaskide batzuekin, agian ikaskide horiek ez dira etxetik euskaldunak, eta hor, oraindik hizkuntza ikasten ari dira, eta batzuetan gerta daiteke, hizkuntz harreman horiek nolabait gaztelaniaz sortzea, eta horrelako egoerak sortzen direnean nolabait ere pixka bat esku hartu beharko litzateke. Orduan, lehenengoa litzateke informazio hori izatea. Ze, printzipioz, D ereduan daude, murgiltze ereduan daude, baina, hasieran ikasle guztiak ez daude agian hizkuntza maila berarekin. Orduan, hori kontuan hartzea. Etxetik eman daitezkeen mezuak puntu horretan, agian ulertaraztea edo esatea ikaskide batzuk oraindik ikasten ari dira, agian ez dute ohitura handirik eta erraztasun handirik
ez daukatelako beste toki bat zeinetan euskaraz hitz egin, holakoak ez. Beste batzuetan ere gerta daiteke, zuen semea edo alabak, gaztelaniaz praktikatu nahi izatea, bai? Eta, hor kontua litzateke agian, zuek beste pertsona batzuekin, edo familiko beste zea batzuekin gaztelaniaz praktikatzeko aukera baliatzea, bai? Suposatzekoa da, euskaldunak baldin bazarete, zuen familiako hizkuntza euskara dela eta familian euskara erabiltzen duzuela, bai? Hala ez balitz, hori konpondu beharko litzateke ez, pixka bat hor, koherentzia mantentzea litzatekelako lehenengo urratsa, bai? Gainerakoan, aurrek uler dezaketelako, euskara dela helduen eta aurren artean erabiltzeko hizkuntza bat, baina gero, ikaskideen artean ari direnean gaztelania erabiltzekoa. Beraz, hor koherentzia mantentzea oso importantea da. Eta, familiako hizkuntza ez bada euskera, kide batek ez dakielako, gurasoetako batek ez dakielako, hor ere tokia egin beharko litzaioke familiako kide euskaldunen artean euskaraz aritzeko eta ez dakien horrek ez oztopatzea nolabait elkarrizketa horiek baldin eta idealena litzateke ulermen maila izatea, eta orduan jarraitu ahal izatea nolabait ere elkarre eragin hori. Lehen aipatu dut, jarduera ez formalen bidez ikusi dela giro hori babesten dela. Kasu honetan, errendimentu akademikoaz ari gara, baina hizkuntzari begira, ez? Hizkuntz gaitasunari begira eta ahozko hizkuntz gaitasunari begira. Beraz, interesgarria litzateke jarduera guzti horiek programatzea. Programatzea baino planifikatzea. Zergatik, denbora bat pasa ondoren, nolabaiteko irakurketa bat egin dezakegulako eta ikus dezakegulako, hilabete honetan, nolabait ere, ikuskizun hauetan parte hartu dugu, edo ipuin hau irakurri dugu, edo kanta hau abestu dugu eta ikasi dugu, edo marrazki bizidun hauek, edo eskolaz kanpoko jarduera batzuk, dena delakoa, bai? Hori oso importantea eta interesgarria da nolabait aukera ematen duelako gero ikusteko benetan ze feedback eman diegun, bai? Beste bat litzateke hizkuntzaren egoeraren inguruko azalpen arinak ematea. Askotan, lehen aipatu dugu ez, beraiek elkarre eraginean arituko dira, agian gaztelaniaz hobeto moldatzen diren ikaskide horiekin, bai? Orduan, batzuetan, agian esango dute, lakok ez daki eta horregatik ez du hitz egiten, edo ez du nahi, edo gaizki hitz egiten du, bai? Nolabait ere, egoera horiek ulertzeko baliabideak ematea, eta esatea, orain hasi da ikasten, orduan, seguraski, ez du oraindik bazuk aina jakinen, baina ikasiko du, orduan animatu egin behar zaio, edo lagundu egin behar zaio, eta komeni da, hitz egitea eta praktikatzea, ez? Holako mezuak ere ematea, edo zergatik matrikulatu dituzuen D ereduan, haien neurriko azalpenak, bai? Azkeneko aholku bat, aholku praktikoa izango litzateke lagunekin eta ikaskideekin parkean jolasten ari direnean. Egoera hauetan ere komeni da esku hartzea. Esku hartze ez da erraza, ze helburua edo esku hartzearen kontua ez litzateke esatea euskaraz egin, baizik eta berriro ere zeharka eragin beharko genuke, eta hor batetik izan daiteke guraso bat jolas horietan sartzea, tarteka, eta ea posible den nolabait hizkuntz
ohitura horiek aldatzen hastea, eta beste aukera bat ere bada, eskolan irakasleari edo galdetzea, zer egin daiteken, eta horrela ere lotuko genuke eskolako lana eta familiak egin dezaken lana. Baina, bai interesgarria dela, olakoetan esku hartzea. Azkenik ere, pixkat baliabide gehienak era webgunean dituzue, baliabide ugari dago, adin tarteen arabera sailkatuak, gustu desberdinetakoak, beraz hortxe baduzue material guztia. Eta honekin bukaera emanen genioke pixkat aholku praktikoei, eta zuentzako pentsatzen dugu erabilgarriak izanen direla, batzuk erraza dira erabiltzeko, eta beste batzuetan gehiago pentsatu beharko duzue, baina segurazki ongi eginen duzue.